Gipuzkoako Aldundia Gipuzkoa zaindu sozietatea sortu du eta zainketa sistema indartzea da Aldundiaren asmorik nagusiena. Proiektu honekin Gipuzkoan 757 egoitza plaza eskaini beharko dira 2030 baino lehen. Sozietatea 100% forala izango da eta Aldundiaren menpekoa izango da soilik. Hasierako ekarpena 51 milioi eurokoa izango da. Astrid Lehou, Eskoziatik tratu txarrengandik etorri zen emakumea, atxilotu eta haren semea bere bikotekide ohiarekin bidaliko dute. Otsailean etorri zen angeleutarra Euskal Herrira beren senarren tratu txarrengandik ihes egiten. Lehouek umearen ongizatea bermatzea dela haren helbururik nagusiena. Ordea, Paueko prokuradoreak atxilotzeko eta haren semea Eskoziara bidaltzeko agindua egin du. Osatek sozietate publikoaren ordezkaria kargu gabetu du Osasun Sailak. Sailaren asmoa lantalde osoa egon gabe ere erresonantziak egitea zen eta Gerbasek neurri honen kontra jo zuen. Honen eraginez itxaron zerrenda 115 handitu izan da 15.000 paziente zain egonda. Otsailean, ura sartu zen erresonantziak egiteko gelan Donostian ospitalean eta horrek ez du baimentzen ohiko zerbitzua eskaintzera. Gabon guztioi eta ongi etorri urriak 28ko albistegira. Mikel Zabalza gogoan autobus bira egingo dute azaroaren 26tik abenduaren 14ra. Guardia Zibilak Donostiako autobus publikoetako gidaria atxilotu, torturatu eta hil zuenetik 40 urtez bete dira. Gertatutakoa hanzturan ez erortzeko erakusketa ibiltaria antolatu dute. Memoriaren ariari tiraka Mikel Zabalza Donostiako autobus publikoetako gidaria Guardia Zibilak atxilotu, torturatu eta hil zuela 40 urte dira, 4 hamarkada igaro direla oroitzeko egitasmo berezia antolatu dute. Autobus bira izenekoa da eta 20 egunez Zabalza desagertuta egon zen tarte horretan. Autobus erakusketa egingo dute zenbait herrietatik igaroz. Egia eta justizia eta gertatu zena oroitzeko eta argitzeko eskatu dute beste behin. Guardia Zibilak Mikel Zabalza Garate Donostiako autobus publikoetako gidaria atxilotu, torturatu eta hil zuenetik 40 urte bete dira. Gertatutakoa hanzturan ez erortzeko autobus bira egitasmo antolatu dute Altzako, Aezkoako eta Bortziretako herri ekimenek, Debuseko langileek, torturatuen sareak eta Egiari Zor Fundazioak. Egitasmoa azaroaren 26a jarriko da martxan. Guardia Zibilak Mikel Zabalza Garate atxilotu, torturatu eta hil zuenetik 40 urte beteko diren egunean. Autobus biraka Aezkoa, Erroibar, Auritz, Agoitz, Iruña, Bortziriak, Altza eta Donostia lotuko ditu azaroaren 26 eta abenduaren 14 bitartean. Besteak beste igaroko da Orbaitzetako Olara Zabaltzaren jaiotetxetik, Bortzirietan bere gorpua agertarazi zuten lekutik, Donostian bizizeneko Altza auzotik eta bere lantoki zuen Debuseko garajetik. Autobusari harrera egin eta ibilaldia amaiera emateko ekitaldi nagusia antolatuko dugu Donostiako bulebarrean. Horregatik, Euskal Herriko jendearteari deialdi berezi bat egin nahi diogu hemendik, abenduaren 14ko ekitaldira hurbildu eta autobusari harrera jendetsu bat egiteko. Memoriaren aritik tiraka egitasmo kolektibo honekin Zabalza desagertua egon zen 20 egun haiek gogora ekarri nahi dituzte. Baita 40 urte hauetako borrokari eta herri memoriari balioa eman ere. Autobus ibiltari horren barruan Zabalza kasuari buruzko 10 testigantza daude. Panel eta ikusentzunezkoen bidez azken 4 hamarkadetako zenbait pasarte bildu dituzte. Mikel Zabalza estatuko indarkeriaren biktima gisa aitortua izan da Hego Euskal Herriko instituzio nagusietan. Baina 40 urte gero, kontakizun osoa azaleratzeko galdera asko erantzuteke daude oraindik.
Hori ala egia osoa jakiteko garaia dela azpimarratu dute, erantzun gabeko galderi erantzuteko konpromisoak hartza premiazkotza jo dute justizia eta erreparazioaren bidea oztopori gabe igaro ahal izateko. Eusko Jaurlaritzak aste arte honetan 17.313 milioiko aurrekontu proiektua onartu du datorren urterako. Lehentasuna osasunari, hezkuntzari eta etxebizitzari eman diote. Eusko Jaurlaritzak aste arte honetan 17.313 milioiko aurrekontu proiektua onartu du datorren urterako. 2025ean baino 4,1% gehiago. Ildo horretan jakinarazi dute Jaurlaritzak 1.801 milioi bideratuko dituela gazteak eta familiak laguntzeko politiketarako, eta hazkuntzarako eta emantzipaziorako laguntzak handituko ditu. 2026ko aurrekontuen zati handi bat etxebizitzari bideratuko zaio, zehazki 2025ean baino 6,8% gehiago. Aurrekontua 482 milioi eurokoa da, eta horrekin 1.400 etxebizitza babestu eta alokairu eskuragarriak ematea espero dute. Testuinguru horretan Gaztelagun eta Bizigune programak zabalduko dituzte alokairurako sarbidea hobedadin. Era berean emantzipa programan sartzeko adina murriztu dute. Bestalde, zerbitzu publikoak indartzeko asmoz, Ogasun Sailak 5.327 milioi euro kudeatuko ditu. Horren gehiengoa Osakidetzako langileentzat bideratuko da, eta gainontzekoa osasun azpiegituren modernizaziorako erabiliko da. Hezkuntzan berriz, eskola publikoaren alde egin du Jaurlaritzak eta aurrekontua 3.346 milioikoa izango da. Gainera, iragarri dute lanbide heziketa duala eta gaikuntza teknologia indartzeko Euskadi 2030 estrategia abiarazi dutela. Eraldaketa ekonomiko eta energetikoaren esparruan, zientzia, unibertsitate eta berrikuntza sailaren aurrekontuak 6,6ko hazkundea izan du. Segurtasun sailerako aurrekontua ere 6,4 igo da. Honen aurrean EH Bilduk salatu du Jaurlaritzak ez duela aurrekontu proiektua eurekin landu, eta gaineratu dute helarazitako proposamen ezberdinek ez dutela erantzunik jaso. Etxebizitza publikoa sustatzeko funtsa sortzeko proposamena esaterako. Adierazi dutenez, sinesgarritasuna eta zintzotasuna ezinbestekoak dira konfiantza politikoa eraikitzeko. Proiektu hau azpimarratu dutenez urriaren 30ean erregistratuko da Eusko Legebiltzarrean, eta sailburuak batzordearen aurrean agertu ostean, Jaurlaritzak bilerak hasiko ditu alderdiekin. Azaldu dutenez asmoa abenduaren 23a baino lehen kontuak onartzea da. EHUk 607 milioi euro behar ditu 2026 urterako eta ohartarazi du bizirik irautea ezin dela helburu bat izan. EHUko erretoretzako kideak Eusko Legebiltzarrean ordezkaritza duten alderdiekin bildu dira unibertsitate publikoak dituen beharrez hitz egiteko. 2026ko aurrekontuen negoziazioa hitz egiteko bilera erronda egin dugu Euskal Herriko Unibertsitateak Legebiltzarrean ordezkaritza duten taldeekin, Voxekin izan ezik. Jose Ramon Bengoetxea errektorea, Estitxu Garai Bizkaiko kampuseko eta komunikazioko errektore ordearekin eta Javier Barona gerentearekin batera ekin dituzte bilerak. Datorren urteari begira lehentasunezko premien diagnosia ondu du errektoretza taldeak eta guztira 2026an Eusko Jaurlaritzaren finantziazioak 607 milioi eurokoa beharko lukeela jakinarazi du Euskal Herriko Unibertsitateak bizirautea ezin delako helburua izan unibertsitateko iturriek adierazitakoaren arabera. Gaur egun unibertsitateak jasotzen duen finantziazioa unibertsitate sistemaren lege organikoan finkatutakoaren erdira ere ez dela ailegatzen ohartarazi du errektoretza taldeak. Beraz, urgentziaz heldu beharreko premiak zehaztuta, jauzi esanguratsua egiteko garaia dela adierazi du eta ordezkari politikoei aurkeztu zaien premien diagnosian eraldaketa digitala, pertsonen zaintza, azpiegiturak eta ikerketa transferentzia nabarmentzen dira. Alderdi politikoek eskertu egin diote errektoreari aurkeztutako egoeraren zehaztasuna eta presta gertu dira 2026ko aurrekontuek unibertsitate publikoaren beharrak asebetetzeko. Bien bitartean Jose Ramon Bengoetxea EHUko errektoreak iragarri du agerraldia egiteko eskaera eginda duela azaroan Eusko Legebiltzarrean unibertsitatearen premiak azaltzeko.
Iruñeko epaitegiak urtebeteko kartzela zigorra ezarri die Kaparrosoko makroetzaldeko 2 arduraduni, ingurumenaren aurkako delitu bat egotzita. Alberto eta Pedro Jose Gerendiarain Aspiroz anaiak dira, Valle de Odieta S.A. enpresako zuzendariak. Espetxe zigorraz gain, 4.200 euroko isuna ordaindu beharko dute eta ezin izango dute abeltzaintzarekin lotutako jarduerarekin egin 14 hilabetez. Iruñeko epaitegiak urtebeteko kartzela zigorra ezarri die Kaparrosoko makroetxaldeko 2 arduraduni, ingurumenaren aurkako delitu bat egotzita. Alberto eta Pedro Jose Gerendiarain Aspiroz anaiak dira, Valle de Odieta S.A. enpresako zuzendariak. Espetxe zigorraz gain 4.200 euroko isuna ordaindu beharko dute eta ezin izango dute abeltzaintzarekin lotutako jarduerarik egin 14 hilabetez. Gertakariak 2021ekoak dira. Enpresak digestatoa barreiatzeko baimenik gabeko ureztatze sistema bat erabili zuenean. Midnen biometanizaziotik datorren hondakin likido bat ustiategitik gertu dauden nekazaritza lurretan. Euria egin zuen egunetan, material kutsatzaile hori ingurumen babes bereziko eremu bateraino iragazi zen, zehazki Aragoi eta Argaibaien beheko zatietan. Epaiaren arabera, enpresak ez zuen ingurumen baimena bete. Hondakinak zisterna kamioietan eta baimendutako eremuetan bakarrik garraetzea behartzen zuena. Greenpeaceek eta sustrai erakuntzak bultzatu dute salaketa herri akusazio gisa eta zigor handiagoak eskatu dituzte beste 3 zuzendarientzat, baina azkenean 2 anaiak bakarrik epaitu dituzte. Epaiarekin pozik daudela adierazi dute, baina arazoaren sustraia konpontzen ez duela ohartarazi dute. Eskalandiko abeltzaintza industrialaren eredua. Bere hitzetan, kondena ez da enpresaren aurkakoa bakarrik, baizik eta lurzoruak eta akuiferoak kutsatzen dituen eta animalien eta gizakien ongizatea arriskuan jartzen duen nekazaritza industrialeko eredu baten aurkakoa. Nafarroako gobernua kritikatu dute, gainera ingurunea babesteko erantzunkizuna behar bezala ez onartzeagatik, eta adierazi dute merkeago ateratzen dela ingurumena suntsitzea, ura defendatzea baino. Globo banaketa plataformak akordioa lortu du Iruñ herrian duen ordezkaritzako enpresa batzordearekin langileen lan baldintzak hobetzeko. Besteak beste, ordaintzeke zeuden soldatak bere gain hartzea, gaixotasunagatiko baimenak behar bezala ordaintzea eta kaleratuak izan zirenak bidegabe hartu izana. Globo banaketa plataformak akordioa lortu du Iruñ herrian duen ordezkaritzako enpresa batzordearekin, langileen lan baldintzak hobetzeko. Langileek 3 greba egun deitu ondoren, enpresak batzordearen hainbat eskaera onartu ditu greba egin aurretik. Besteak beste, ordaintzeke zeuden soldatak bere gain hartzea, gaixotasunagatiko baimenak behar bezala ordaintzea eta kaleratuak izan zirenak bidegabe hartu izana. Komisiones Obreras sindikatuak, gehiengo sindikala irailean lortu zuenak, adierazi du prozesua gogorra izan dela, baina tamaina handiko enpresa baten gehiegikeriatzat jotzen dutenari aurre egitea lortu dutela. Halaber sindikatuak ohartarazi du adi egongo dela Globok akordioa bete dezan, eta lortutako hobekuntzak gainerako ataletara zabaldu nahi ditu. Zehazki enpresak 2006ko mezularitzako hitzarmen estatala aplikatzen zuen orain arte. Eta itun berriak berriz esparru berri bat negoziatzeko atea irekitzen du. Eskariaren araberako banaketaren egungo jarduerara hobeto egokituko dena. Akordio horrekin zonako banatzaileek segurtasun juridiko handiagoa eta soldata baldintza hobeak izango dituzte. Eta eskualdeko sektorearentzat aurrekaria izanen da. Hori bai, enpresak hitza mantentzea eta aldaketa modu eraginkorrean ezartzea behar dute. Asteburu honetan ospatu dira Arabako bertsolari txapelketako lehenengo saioak, zehazki ostiralean Amurrion eta igandean Legution. Hurrengoan, Osaetan izango da azaroaren 7.
Sabi Igoa eta Aitor Ugarte garaile izan dira asteburu honetan ospatu diren Arabako bertsolari txapelketako saioetan. Lehenengo sailkapen saioa ostiral honetan izan da Amurrioko kulturretxean, eta 30 bertsolarik hartu dute parte. Irabazleak, Sabi Igoak, zuzenean lortu du Arabako bertsolari txapelketarako sailkapena. Gainerakoak berriz puntuazioaren arabera sailkatuko dira. Lehenengo fase honetan 10 bertso puntuagarri kantatu behar izan dituzte. Bigarren sailkapen saioa igandean jokatu da, Legutioko kulturretxean. Honetan, Aitor Ugarte gailendu da 187 punturekin, eta beraz, sailkatua izan da 2026an ospatuko den txapelketarako. Parte hartu duten gainerako 13ak puntuazioaren arabera sailkatuak izango dira. Oraindik beste 3 saio sailkapen jokatuko dira. Lehenengoa Ozaetan azaroaren 7an, Bernedon azaroaren 8an eta Gasteizen azaroaren 9an. Eta orain utziko zaituztegu gaurko elkarrizketarekin Usue Garroren eskutik. Kaixo guztioi eta ongi etorri. Gizon eta emakumeen presentzia digitalaren arteko arrakala nabarmena da oraindik ere. Emakume esanguratsuen bizitzaren eta lorpenen isla oraindik ez gizonezkona bezainbestekoa alor digitala barne. Eta horren adibidez Wikipedian dauden pertsonen profilak. Hala ere, guzti hau aldatzeko bidean, hainbat ekimen martxan daude Euskal Herrian barne. Eta honi buruz hitz egiteko, Hamaikako platoan dauzkagu gaurkoan, Marisa Barrena eta Isabel Iraurgi, Wikimekumeok ekimeneko kideak. Arratsaldeon, mila esker etortzeagatik. Arratsaldeon, eskerrik asko gonbidapenagatik. Mila esker zuei. Hasteko konta iguzue, nola sortu zen Wikimekumeok proiektua sortzearen ideia hori? Bueno, ideia, hasierako ideia, edo Mentxu Ramilok izan zuen. Mentxu Ramilo gasteiztar politologoa da. Eta berak 2015an, orain dela 10 urte, ideia izan zuen, eta ideia izan ez ezen, martxan jarri zuen Wikimekumeok proiektua. Eta, aipatu duzu bezala, helburua zen Wikipedian dauduen arrakala murriztea. Esan behar da, munduko Wikipedia guztietan dagoela arrakala hori. 300 bat Wikipedia daude munduan eta denetan dago arrakala. Baina berak batez ere ikusi zuen Gaztelaniako Wikipedian zegoen arrakala eta hortik hasi zen. Eta gero nik honen berri izan nuen handik urte batzuetara, 2018an, 19an hor zerbait egiten edo hasi nintzen apurat trasteatzen, baina 2020an antolatu genuen Durangon ikastaro bat. Mentxu Ramilo berak eman zigun ikastaroa, Andereak elkarteak, partaide garen Andereak elkarteak bultzatuta eta finantziatuta. Eta berak eman zuen ikastaroa eta horra hasi ginen, ez da Isabel? 2020an hasi ginen gu. 20an, gutxi gora bera. Durangoko taldea 20an sortu zen, gutxi gora bera. Baina guk beste helburu bat ere jarri genuen. Eta euskeraz editatzea. Guk geuk euskeraz editatzen dugu. Gure taldean badago baten bat, zerbait editatzen duena gaztelaniaz, baina gure taldean batez ere, Durangoko taldean euskeraz editatzen dugu. Orduan, hasierako arrakala murrizteari gehitu genion euskera ez. Eta guk euskarazko Wikipedian editatzen dugu. Hori galdetu behar nizuen, nolakoa den emakumeen euskarazko profilak sortzearen prozesu hori ikusten dudan bezala, batzuk zerotik sortuko dituzu eta beste batzuk itzuli, ezta? Baina pixka konta iguzuen nola den. Errezenak, edo ez dakit nola esan. Igual dira itzulpenak, ez? Hor ja dana eginda dator eta zuk igual zozer gehitu alduzu, ez? Eta normalean erderatik itzultzen dugu, batzuk egiten dabe gure taldean inglesez egiten dabe, eta beste norbaitek ere frantsesez erabiltzen du. Eta hortik errezagoa dira, ja badagoelako eginda gutxi gora bera bere bi osoa, ez? Gero zuk igual topatu alduzu beste informazio bat, eta gehitu horreri baina hori, ez? Eta bestearena, zailagoa izaten da, ze, hasi behar zara harakatzen, normalean, internet asko gorrotatzen dugu, baina guretzako interneta hortik. Sartzen zara Googleen eta hor dagoen informazio guztia hori erabiltzen duzu, ez? Zuk egiten duzuenean bio bat, ezin epintzen dituzun datu guztiak eukin behar dute sostengu bat. Orduan referentzia bat egon behar da, ez da nik asmatu dudela, ez dana dauka bere sostengua, ez? Nonbaitetik atara dugu informazio hori eta hori gelditu behar da argi nondik atara dugun, ez? Ez da, ez
Edabideetara asko jotzen dugu. Esate baterako, edabide bai idatzietara, eta gero bai zeretara zeuenen edabideetara. Eta entzuten badugu, ikusten badugu, demagun euskal edabideetara batez ere jotzen dugu, ezta? Eta berri asko erabiltzen dugu, adibidez. Eta gero telebistak berabiltzen ditugu, telebistan entzuten badugu, batek sari bat jaso duela, edo ez dakit marka bat egin duela, edo irratian, ez? Naiz eta kotxean joan eta irratian izen bat entzun, apuntatzen dugu eta hortik, ez? Lehenengo begiratzen dugu eginda dagoen, eta eginda badago, eta euskeraz badago, eta gero ez badago, Gero, Isabelek esaten du moduen gu beti referentzia behar ditugu, ez dugu guk asmatzen, baizik eta bildu egiten dugu besteke idatzitakoa edo esandakoa, balio dugu telebistak esandakoak ere, eta orduan hor referentzia badaukagu, hori ere horretaz baliatzen gara, bai. Eta zein zailtasun edo erronka topatu izan dituzue zuen egiteko horretan? Zailtasunak aurkitzen dira, bai, batez be, ez dituzunean datuak aurkitzen, ez? Ekin eta azkenean datu stream bat aurkitzen duzunean, ez? Eta gero, zailtasuna ez, baina gertatzen zaigun, ez dakit, bidean etorri gara horretaz hitz egiten, ez? Hainbeste kostata gero, egiten duzunean biografia bat, referentziekin eta ondo, gure ustez ondo zer duta, ez da? Argudiatuta, halako batean esaten dizu emakume batek, ez, nik uste dut ez dudala merezi hor egotea. Eta orduan hori zailtasunez, baina hori da, gertatu niri behintzat, gertatu zaidan gauzarik gogorrena honetan, ez? Esatea, nik ez dut asmatu, eskenean bilatu dut hemen, han bestean, biziri daudenekin gertatzen dago, ez? Eta, esaten ez, hainbeste kosta ondoren, datuak egitea, eta, azkena esaten zu, nik uste dut ez duela merezi. Baina, nik merezi duzulako egin dut, eta merezi duzula pentsatu ez gain, aurkitu ditut datuak zuri buruz, ez dut nik asmatu. Aurkitutako datu ez baliatu naiz zure biografia egiteko, eta ez, baina uste dut ez dudala merezi. Hori da nire ustez, nik pentsat aurkitu dudan gauzarik gogorrena. Eskotan, agian emakumeok ez dauka kosta egiten zaigu pertzepzio hori izatea izan ditugun lorpenena. Hori da. Ikasi dugu apalak izaten beti gerizpean egoten, eta inbestean barneratu dugu, esaten dugu ez dut merezi, baina ez duzuk merezimendu hori kalifikatu behar, hori guk egiten dugu, guk gaude horretan, ez? Hori da niretzat ez da gertatu zaidan gogorrena, Eta taldea sortu zenetik, zenbat datuak pixka jakitarren, zenbat profil edo sortu dituzue, badituzue datuak? Asko egin ditugu, asko gara bere. Esan dugun bezala, 2008an sortu genuen taldea, pandemia tartean egon zen, eta gaur baditugu 10.440. Kopuru polita da, posi gaudegia esan, azken batean hor, taldean giro ona daukagulako ere bada uste dut, eta ilusio handia daukagulako. Eta lehen esan dudan bezala, motivazioa gurean bikoitza delako. Arrakala ez euskararena badelako ere motivazioa, eta orduan horrek ematen digu indarra, ez da, esango nuke, ez? Eta hortik, gero esan behar da, hori guk euskeraz egin ditugu horiek, 10.440. Baina gero gure inguruan edo, gure arrimura esango nuke, sortu dira beste euskal emakume talde batzuk, Oiartzunen adibidez, oso aktiboa den talde bat dago, Ondarruan beste talde bat aktiboa, astero biltzen dena gu bezala, Lekeition ere horrari dira, martxa hartzen, Sestaume badago beste talde batxo bat, Arratian, esan dut, hor pixka bat, azken baten helburu berdinak ditugulako, helburu bikoitza dugulako. Eta, gero esan behar da, Euskal emakumeok egiten dugun lanak, bere emaitza ere baduela, portzentaietan, ez? Emakumeok guztira egin dugunetik, Euskaldunok egin dugunak, 89% da, euskeraz. Orduan, esan dudamena, helburu bikoitz horrek motivazio handi ematen digu. Eta gurearen kasuan, sortea bebada,
2020-tik, batzuk hortxe 2020-tik, gero berriak ere etorri dira, beste ikastaroak ere antolatu ditugu berriak lortu guran, eta hortxe gaude. Hala ere, gehiago behar ditugu esan behar da. Eta esan dugu bezala, batzuk itzulpenetik eta datoz, itzulpena egiteko Elia dago hor, uste dut Eliari eman behar zaizkiola, eskerrak Elia itzultzaile automatikoak lan handia egiten du. Elia espalego ez genukean hainbeste egingo, ezingo genukean egin. Eta horietatik 10% da sorkuntzakoa. Osa, 1000 gora sortu ditugu. Sorkuntzak eman digu lana, baina posa bai. Sortzea, niretzat behintzat, sortzea posgarriago da itzultzea baino. Erronka eta helburu buruz ere hitz egin dugu. Zein emakumeri buruz, orain arte jorratu ez dituzuen edo ez dauden profilak eginda ez dauden horien artean, zeintzui buruz gustatuko litzaizueke egitea profilak edo egitea lana? Badituzu izenen batzuk orain buruan esaten dezuela datozen hilabeteetan egingo ditut hau eta hau edo hau nahiko nuke egin. Bueno, guk gure horrian daukagu zerrenda bat, ez? Zerrenda bat daukagu, geuretzat, geure erabilerarako eta publikoa da. Eta, norbait kanpotik nahi badube jarritzake bere proposamenak, ez? Ni momentu honetan iratxe reparazen egiten ari naiz. Iratxe reparasek egin du Durangoko azokako kartela, eta hori beberdin, ez? Prentsan ikusi dugun momentuan, ez da iratxe reparasek. Eta, gainera, ikusi dut, badaukala ez bakarrik kartela egin duela, gauza asko egin dituen emakume badela, eta dato batzuk falta zaizkit, baina ia gaur edo bihar lortzen dudan hori hornitzea, eta, gero emakume eskain beste daude, ez da? Jartzen zara, telebista ikusten edo egunkari edo dinot periodiku bat begiratzen eta izen pila bat daude, orduan batzutan ezin dugu denetara heldu, hori da, gure larritasuna batzutan, atzo arratsaldean bertan, telebista ikusten egon nintzen, harri jasotzaile da, harri jasotzaile bat ikusten medikua eta harri jasotzaile da, kurioso, ez da, eta begiratu nuen, eta informazio pila bat dago berari buruz, baina, karo, reparazen amaitu arte ezin dut bestearekin hasi ze bestela, ezin du sobrera egin. Orduan, informazio, ni behintzat egiten dut, informazio bila nabilenean eta pixka kostatzen zaidanean, beste bat itzuli egiten dut bitartean, behintzat esan da, produzio pixka bat, ez? Batzuan kosta egiten da, dato bat lortzea, bestea lortzea. Eta zure kasuan izan, daukazuela pertsonalen bat buruan? Ni edozein ebatzen dutzat, baina kasu honetan nabil emakume japoniar batekin, itzultzen ari naiz, eta gero dauzka pare bate abokatu hor inkapila esaten dana, honek esan duena. Bestea, ematen dizu, ez dakite harinago da, ikusi egiten duzu, bestea hor bilatu, montatu, kontrastatu egia da, nea hau holan izan den, baina bai. Baina egia da, itzulpenetan ikusten da, zenbat emakume dauden hortik, baina ze emakume katxarroa diren. Grina horri, lan hau egiteko grina horri eutxita, bukatuko dugu gaurkoan elkarrizketa hau, Marisa Barrena, Isabel Iraurgin, mila esker Amaikara etortzeagatik. Zeueri, eskerrak. Zeueri, eskerrik asko. Zuei. Gaurkoan, Olaia Inziarte eta Baztango koro txikiren bildotza abestearekin amaituko dugu albistegia. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Jainko izaterik ez da, saiatuko zaren arren. Jainko izaterik ez du, ezurrara gizko batek. Egun aldut fuerte bianketatik,
sığmaz